Ingurumen kalteak ere aipatu nahi ditut. Behin eta berriz esan digute etzela erraustegi bat zubitan ereiki zutena. Valorizazio energetikotarako azpiegitura zela esan ziguten. Ekonomia zirkularra eta berdea aipatzen ziren. Eta orain badakigu ez duela ezer valorizatzen. Erre besterik ez duela egiten. Eta noski, kezkatzen gaitu, orain inolako aitzakeri gabe azpiegitura honek sortzen dituen kutsadurak. Toxikoak, metalastunak, furanoak, dioxinak eta CO2 isurketa. Opazidadean oinarritutako proiektu bada erraustegiarena. Arkaitzarrekan gertatukoa gogoratu nahi dut, gezurrak esan ziren, transformadoran izanako matxurak, ze egoera irregularrean dagoen azpiegitura, dirua barkatu altzaionek hondakin enpresari ez dakigu, ez ditugu ezagutzen ze gastua dituen txapuza guzti honek. Eta herritarrok eskubia daukagu informazioa edukitzeko. Eta ukatu egiten zaigu. Eta txapuza esan dut bai. Txapuza baten aurrean gaudelako. Berriro ere, beste bat. Behar ez den azpiegitura eraiki dute eta ezin da okerrago kudeatu. Horregatik, eskatu dugu, Mariak esan duen bezala, Asensioren agerraldia. Eskaera zehatza ditugu. Egoera irregularrean dagoen erraustegiak bere jarduera eten egin behar du. Itxi egin behar da. Inork imaginatzen aldu baimenik gabe bere negozioa martxan edukitzea? Bigarrena, ekondakin enpresari ordaintzen zaiona ere eten egin behar da. Nola daiteke ordaintzen jarraitzea jakinda ez duela egiten bere lana. Kasu honetan, valorizazio energetikoa. Eta hirugarrenik, ekondakin enpresari jarritako baldintzak behin eta berriz ez direla bete kontutan hartuta, kontratua aztertu eta hartu beharreko erabaki irmoak hartu egin behar dira.